Maiatzaren bat honetan, deialdi berezi egin nahi dugu gazteria mobilizatzera, gazteon egoera ez baita bat ere ona. Azken hilabetetan mahai gaineratuz joan gara, ez? Gazteon egoera muturreko bat bizitzen ari gara, eta hori adierazita geratzen da emantzipazio tasak ikusterakoan, osasun mentaleko datuak ikusterakoan, edo esaterakoan lan baldintza duinetaz hitz egiten denean, behin-behinekotasun tasa, langabezi tasa, prekarizazioa, ez? Markatzen duten adierazle guztietan gazteok gara gehien pairatzen dugunak. Sektore zaugarria gara eta gainera kapitalak ez dauka guretzako bestelako eskaintzarik. Gure lanaz baliatzen baita ahalik eta etekin ekonomiko gehien ateratzeko. Eta hau egiten du agintari politikoen laguntzarekin. Horregatik uste dugu gazte antolakuntzak eta proiektu integral batek behar duela Euskal Herriak. Euskal Herri aske sozialista eta feminista bat behar dugu gazte honego era irauli eta benetako duintasun bat eskaintzeko Euskal Herriko herritar guztiontzat. Bide horretatik bergogoraztea, maiatzaren batean gazte blokea aterako dela Trinitarios plazatik eta aurrerago behin labeko mobilizazioa hasita batuko gara gazte blokea eta bertan lehen lerroa hartuko dugu.